Cocha.info. Duen Nafarroako gobernuak haurreskolen arazoari eman dion erantzuna ikusita, elkartu gara gaur hemen. Haserre gaude, oso. Gure seme alabendako eskaintzak euskararen atzerakada sortuko du. Horren aurrean, adierazi nahi dugu euskaldun gisa dugun eskubidearen alde lanean jarraituko dugula. Denbora luzea daramagu guraso, hezitzaile eta euskararen aldeko eragileok haurreskolak euskaraz plataforman lanean. Azken asteetan gure jarduna Navarra Sumaren hizkuntza politikak PSNren laguntzarekin eragindako euskararen atzerakadari konponbideak bilatzean zentratu da. Udaletik edo gobernutik nolabaiteko urratsak lortu nahian, haurreskoletan, benetan, euskaraz ikasteko aukerak eskuratzeko asmoarekin. Izan ere, gobernuak beste bost haurreskola kudeatzen ditu Iruñean. Egoera honi, aterabidea bilatu nahian, hainbat bilera egin ditugu udaleko eta parlamentuko politikariekin. Eta zeinbat aurpegi on, zein hitz politen ondoren, ikusita, inork ez zuela proposamenik egiten, geuk osatu genuen gutxieneko proposamena. Murgiltze eredu bana Iruñeko lau barrutietan. Profesionalek behin eta berriro azaldu duten bezala, eta Euskaltzaindiak adierazi berri duenez, horixe da euskaraz ikastea bermatu dezakeen eredu bakarra. Besteetan, euskara diluitu egiten baita, ondoan dituen hizkuntza boteretsuen artean. Baina ez da borondaterik egon. Udalak egindako proposamena, bi eredu misto gehiago ezartzea, bat Hello Buztintxurin eta bestea Printzearen Harresin, onartu egin du gobernuak. Eta berak kudeatzen dituenetan ez du inolako aldaketarik planteatu. Beraz, 16 aurre eskoletatik bat bakarra izanen da D ereduan eta 5 eredu mistoan. Bitan ingelesarekin nahasita, gainera. Desde hace tiempo tenemos clara la euskarafobia de Navarra Suma y del PSN. Pero nos preocupa realmente, tanto en la pasada legislatura como en esta, la escasa voluntad de algunos grupos políticos euskaltzales que, a pesar de su opinión favorable en los últimos días, no ponen como condición el derecho a estudiar en euskera en sus acuerdos. El actual gobierno de Navarra se considera progresista y está sustentado por los partidos del cambio. Pero lejos de mitigar la involución del euskera en las escuelas infantiles, la decisión tomada provocará un gran retroceso para esta lengua propia de Navarra. Baina ez dugu etxiko. Lanean jarraituko dugu. Eta tamales, aurrerantzean ere, guztion indarraren beharra izanen dugu egoera bidegabe hau iraultzeko.